Bideo berri bat daukagu. Bueno, gaurkoan daukagu gomiatu berezi bat. Miniman! Orain, el bananaman eta miniman gara. Bueno, gaurkoan egingo duguna da. Musikak hartu eta diana honetara bota. Bueno, hasteko jakiteko norazten den egingo dugu horri. Venga, miniman. Horri. Hori hasten naiz! Orduan hartuko dut bat, hau, eta boketako dut. Ke pena. Zer nire eman diot? Nik uste dut eman dio dala egun iez. Bai. Bale, 100 puntu. Nik. Ala, 200 puntu. Zu 200, miniman. 200. Bai, 200 eman. Zirreauak. 1000. Eman dio zu hemen, miniman. Hemen. Bai. Tira, a Berreun. que no seguidores. Ala, ze txarra naizen. Bueno, 100 eta 200. Bota. vale. Ez duzu zer egin. Mierda. A ver, se me geratzen diren, bale. Ala! Ala, bota dut. Gracias. Zer honen miniman. Bueno, hau apurtu dira ikutu. Ya se gonoré. Horrela. Venga, banana man. Venga, fuera. Bota. Ez diozu maz. Honain niri. Jajazo. Bueno, gaurkoz bukatu da baiet miniman. Bai. Bueno, beste egun batean ikusiko gara. Agur! Agur.